Kaixo lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ni Lastotxapel naiz edoren gortan berriz ere Total War Warhammer edo Warhammer Total War jokoarekin nator eta erakutsi nahi dizuet mod bat dudana joko honetan eta nolako unitateak eta bar dauden. Horretarako lehenengo biatuko dugu toki bat nahiko zabala hau adibidez eta apur bat erakutsiko dizuet. Lehenik eta hain batai izango da pertsonalizatu apur bat ikustezazuen tropak eta hasiko gara noski Karl Franz eta bere griforekin, garra de muerte, eta gero jarriko dugu hechicero ambar bat. Zer gehiago jarriko dugu hemen ikusten duzue unitate berdinak daudela, baina hemen daude Leopoldoko konpainiak, Drakualeko gerlariak eta bar, eta jarriko dugu apur bat denetarik. Lehenengo nuleko batzuk, arkabuzero normalak, hauek oso onak dira, distantzia gehiago dute bentsat mai jokoan. Horretako beste bat, gero infanterian jarriko ditugu sacerdote gerlariak, morroneko alabardariak, izango di apur bat denetarek egon daitez. Hauetako bi, pare bat mortero, noski tankea, a ver, Race Guard, Race Guarda klasiko bat dela, hau ere, hauek eta espatari batzuk. Hau apur bat eurek hiltzeko. Antzariak eta hauek apur bat hobetuko ditugu. Itxaron kenditu ditugu eta nik jarriko diogu grifo bat eta horkoekin Azak, el carnicero, honekin Gran Jefe Goblin, Goblinak, Orcos Salvajes,
Orcos negros, mi compañía orcos negros. Los orcos. Ori. Zapiedroz. Armi arma. Pierraldoi. Trollak parekatu egoteko. Eta bueno, orain joango naiz pentsatu unitateak eta ikusteko eta ikusi zuen dela modifikazio espektakularra eta eta lehenago ezin izan dugu jolastu, batera zen ez gizaki animalien DLC-a, orduan hau aktualizatu arte, ezin genituen tropa hauek erabili. Hau da apur bat ikus dezazuen olakoak diren tropak eta hori, galtzen badut edazten badut hori gutxienekoa da. Hor ikusten dituzue orkoak eta kaosa gerra egiten. Hemen jarriko gara. Altuera guretzat izan dadin. Zuek hemen. Zuek. Hemen atzea. Zueko. Alfrantz hemen. Hemen Reis Guarra. Ez dago baserik orduan flanko honetan. Eskerreko flankoan. Hauek flanko honetan. Eta morrekoak hemen atxan apur bat eta zu hemen. Zunitate falta zaizkigu. Bale, tankea. Tankea bai hemen. Laguntza eskintzeko. Zuek hemen haueko abesten. Eta zuek hemen atzea. Bada espadan. Bueno, eren joango gara gure ejerzitoa ur bat ikusten eta fuera biztan eta hemen ikusten dituzue imperioko espadariak, imperioko espadari gehiago eta hemen daude unitate berriak. Hemen espadari handiak armadurarekin saldunak balira moduan. Ikusten duzuen ez, hau da espektakularra, oso epikoa da ikusteko. Hemen berdinak. Hemen saldun berriak mailuekin. Dago beste batzuk mede jein diren mailuekin sin más. Hemen alabardariak, begira zelako testura eta itxura polita duten. Hau da apur bat, besteko gure artilleria eta bar. Hemen arkagusariak. Bida zein politak, hemen. Arma hauek, minasko egingo dutela suposatzen dut. Gero hauek hemendik.
nulnekoak direla. Hau garkuekin, arkabuzero normalak. Bla... Apaiz garlariak. Hemen morreko saldunak. Morteroekin. Hemen mortero iago. Vaporesko tankea. Asti berria, mantikorak eta mantikara bat sortu alduena. Eta hemen gure Cal France. Zerain ejerzito politoni argazki bat aterako diogu. Unitate berriak eta bar ikusteko. Begira zen argazki polita. Nezakegu horrela apur bat. Beste argazki polit bat. Eta gero... labardari hauei ere argazki polit bat aterako diogu. Espektakularra. Eta salditeria honi, bebai. Jarriko gara bataia azteko posizio egokian, eta hasiko gara de orkoak. Ere ejerzito edo guzti. En Reichsguard. Bidaliko du gorra. Gure ejerzitoa mugituko du gaurrerago. A ver, no, zuek gorra. Eta gero hor, horriko zarete. Horrantza giro hori da. Izgorra, zuek, horra. Nahi dugu altitudaren abantaia. Garrantzitsu izango delako. Pizkanaka joango gara. Ez gara berehala erazora joango, ez du merezi lehenengo ondo hartu behar ditugu posizioak eta gero ja egingo dugu erasoa. Hor hasi dira mugitzen bebai. Hortan zingo dugu korrik egitea. Korra. Vale, orduan gure ejerzito berria. Vale, osea, ez du Dalikar France, osea, da bere komandantea. Eta moral izateko ondo izango da oso erabakigarria. Hor, hasi dira mugitzen. Ia ondo jarri algaren hasi baino lehenago. Txaron. Zure bana basatos, majo. Ona, eta hemen. Hor dago mantikora, beste monstro bat. Hor izate izango da oso positiboa. Zuekorra.
Vale, itxagongo diogu hemen. Beraik urbiltzea tirokatu alegin izateko. Dauka gure mantigora. Joseako polita. Zuek horra erasora. Janolako karga gelditzen den. Epikoa izan daiteke. Espero dut hori gu ez errapatzea. Horre uren karga. Vale. Erraldoia. Eta zuek horra. Zuk armiarmanen bila ere. Zuk horra, horra. Eta zuek ere lagundu hemen. Alfran, sauritatea sartuko dizkiogu. Eta ala. Zuek horra. Zuk orduan horra. Zuek atzera. Zuek horra. Eta zuek atzetik. Atzetik. Egin horra eraso egiteko. Vale, hau nahiko ondo doa. Mansona. Zuek horra. Kalfransona inspirazioa emateko. Vale. Zuek horra erasotzera eta zuek ona. Osea, karga hori izan daiteke super epikoa. Atzetik erasotzen gainera. Irazten goaz. Hemen ikusi lagunok nola irazi duen bataia. Nahiko ondo atera zaigu. Reurek baino unitate gutxago izan ditugu. Eta hemen ikusten dituzuen nola morrekoak eta bar egin dituztela baja pilo bat. Espero dut gustoko izan duzuela unitate berriak eta bar ikusteko aukera izatea.
Eta hurrengoan elkartuko gara, badakizue gustoko izan duzu eman atsegin dut, hori kanalari laguntzen bait dio. Eta hori izan da guztia laguna okurren arte, agur.